kaixo entzulen, herri irratiaren minetan gaituzuen, azkartero legez, eusko ikaskuntzaren saioa izango baituzu entzungai datozen minutuetan. Normalean bi gai aztertu izan ditugu orain arte egin ditugun saioetan, baina gaurkoan aldaketa txiki bat egingo dugu eta aurrean ditugun minutuetan gai bakar bati buruz hitz egingo dizuegu. Baina musikak ere izango du tartea, izan ere gaurko gaia musikarekin dago erabat lotuta eta horrek hainbat kanta entzuteko aukera paregabea eskainiko digu. Diezaiekon beraz, gaurko saioari eta esan dezagun behingoz zein den gaurko gaia. Ez dokamairu taldeari buruzko erreferentzia gehienok izango duzuen, batez ere azkenaldian asko hitz egin baita hainbat musikari euskaldunek osatutako talde horretaz. Baina Euskal Herrian ez ezik, Katalunian ere eratu zen, antzerako helburuak zituen taldea, Zetxe Jutez izeneko alegia, eta saio honetan bi talde horien historia eta ekarpena aztertuko dugu eta bien arteko harremanik izan ote zen jakingo dugu. Nola ez, hau guztia Belen Oronotek jakinaraziko digu, berak egin berri baitu bi taldeen arteko harremana aztertzen duen ikerketa. Gabon Belen eta ongi etorri eusko ikaskuntzaren saio honetara. Bai, Gabon. Ez dokamairu eta Zetxe Jutez Katalunia taldeari buruzko ikerketa bat egin berri duzu esaten denuen bezala. Ez dokamairu taldeari buruzko zertzobait gehienok entzun dugu, batez ere azkenaldian, gogoratu baino ez dago, orain dela gutxi, Mikel Laboak Benito Lertxunik eta hartzea nahiek, hau da, ez dokamairu taldeko kide batzueri Euskal Herriko Unibertsitateak urrezko domina eman ziela, beraz ez dokamairuren gainean zertzobait badakigu, baina ez horren beste Kataluniako Zetxe Jutez taldeari buruz. Eta iguzu da, zeintzuk osatzen zuten talde hau eta zer esan nahi dute Zetxe Jutez hitzek? Bai, bueno, nik uste Katalunian talde hau Euskal Herrian sortu zen arrazoi berarengatik sortu zela. Osa, utxune bat basa olako. Eta estatu mailan esan liteke, bai, lehenengo kantagintza berriari dagokienez lehenengo taldea izan zela. 70. urtean sortu zen, eta han ere hola kantagintza berriaren inguruan kezka zeukaten lagun talde bat biltzen hasi zen. Ikusten zuten, atzerritik bazetozela kanta frantsesak, edo espainolak, edo lakuak, eta katalan hizkuntzez abestutako kantuak maila tradizional edo folkloriko batian bazir dela soilik. Eta zera pentsatu zuten, ritmo moderno hauei, letra katalanako berriak jartzea, eta noski ritmo berriak ere sortzea. Eta beraz, taldea sortu zen, lorak izateko, gazteen dako, ez? Apur bat musika egiteko, edo gazte zerbait eskaintzeko. Bai, garai hartan mundu mailan zen fenomeno bat, kantagintza berriaren fenomenoa, ez? Eta orduan, beraiek ere behar hori ikusi zuten, hemen beranduago ikusi zen bezala, eta hemen bezala tradizioarekin edo aintzinako tasunarekin, lehengo kantuarekin puskatu gabe, hau berrikuntzari elkartuta edo, han ere sortu zen olako talde bat. Zaten denuen, Zetxe Jutez, izenez ezagunak zirela, seguruen nik gaizki ahoskatu dut. Eta, ez egutu ala ere, zer esan egiten hitzoriek? Bai, hitzonek bi azalpen euki itzake. Kontua da, haiek programatu intzutela eta hori desberdina izan zen ekin konbaratuaz. Bereirek pentsatu zuten nova kantzoga sortzian, kantagintza berri bat, eta haren talde eragilea edo talde bultzatzaia zerako izango zena, honek bere ibilbidea bukatuta ukiko zen 16 kantarien baremora iristen zenean. Alegia da, juntziren kronologikoki kantariak biltzen talde batian, eta itxuraz 16ko kopurura iristen zenean, orduan egongo zen osatuta taldera egilea. Eta orduan ja nova kantzo horrek jasoa eukiko zen bultzara hori. Orduan alde batetik simbolikoki Zetxe Jutez, horrek Zetxe 16 esan nahi du, eta Jutezek epaile. Orduan izango ziren, nova kantzoren 16 epaileak.
batetik simbolismo hori 16 kantarien kopurura iriztia. Eta bestetik, Josep Maria Espinazek, partaide batek, izena batu zuen, garai hartan, eta gaur egun oraindik Katalunian oso tipikoa den hau korapide batetatik, ezta? Eta hau korapide hau ja, Napoleonen garaian, katalanek erabiltzen zuten, bereien artean espiak edo atzerritarrak aurkitzeko, alegira, hau bezka euskatzen zuna, hori ezen katalana edo katalan parlantia, Eta zentzuratuko osatzen zuten talde hau ez dute barruan zein kantari ezagun zeuden? Ezagunak batik bat, gaur egun iritsi dizkigunak, Lluís Llach izan zen justu azken partaidea, 16garrena. Ondoren, Serrat jute bat izan zen, 13garren jutea. Gero hor ditugu Guillermina Mota, edo Mario del Mar Bonet, Rafael Zubirak, ero oso famatu da musika klasikoan eta pianoan taritzen dena. Eta ezakit, hauek bati bat. Eta taldea oso ezaguna bihurtu zen Katalunia inguruan? Bai, erabat. Haiek, hasieran pizkat, hasiera guztietan bezala, ez hola arrankatzea kostatu zitzaien, baina ondoren asko zabaldu ziren hori bai, Kataluniatik ez ziren atera, Batipat Barcelonan, han jaio ziren, eta han eukizuten indarra, eta ondoren Kataluniako herri txikietan, eta han ere hemen bezala, ez da? Altzuten tokian, bai frontoitan, bai. Eta, gero ez doka amairuren inguruan izan dugu, eta badakigu ez doke amairukoak guztiak, joaten zirela kantaldira batera, hau da guztiek parte hartzen zuten kantaldi berean, haun kasuan ere ikuskizunak eta alakoak izaten ziren, guztiak parten ziren, emanaldietara, edo bakarka aritzen ziren, edo nola izaten zen? Hauek, esan nahi dut, ez doka amairu olako joera zuen hasiera batean. Ondoren, eskenatokian edo tauletan batasun bat eman zen, fizikoki batasun bat, bagabi gailarekin. 1970-etik 1972 bitartean, dezirin bitartean. Baina hasieran ere guriak, ez dokan edukoak, eskenatokira banaka ateratzen ziren, oso representatiboa, aulkiarekin eta gitarrarekin, Eta Katalunia aldian, bagabi gailarik ez zuten euki, halako esperimentu artistikorik eta taula gainean batasunik, eta haiek individualki azaltzen ziren bata biztiaren atzetik, turnoak errespetatzen, eta modu hortan. Baina kantaldiak izango ziren hori zeza, 16 kantariek osatutako emanaldiak. Batzuetan izango ziren behar bada mairu, baina esan dut taldeak joaten zirela. Bai, 16 bukaera aldian, baina esan nahi dut nola, kantarien sarrera hauek kronologiko izan ziren, denboran zehar juntziran 16 kantari osatzen, nik uste gutxago izango ziren, ez dakit pizkanaka, jendeko puro handitzen jungo zen eskenatokian, eta hori bai, aipatu nahi dut pertsonaia bai harkatu, berez taldekoa etzena, jende asko uste du taldekoa izan zela gaina etzen, ala izan, eta, hau da Ramon Pelegero Sanchiz, Raimon kantaria oso famatua, Nova Canso Katalanan figura ezinbestekoa. Eta hau hasieratik egon zen hauen onduan, baina ez hauekin talde barruan etzen egon. Oizu. Bai. Kataluniako talde hau, esaten zenien bezala, 1971 jaio zen, eta 1979an desegin zen. Zeintzuk izan ziren talde honek lortutako emaitzak, eta zergatik desegin ziren? Zergatik desegin zen, lehen aipatu dut, hemen ez bezala han sorrera programatua izan zela. Sortu nahi zutela, Nova Cansoren talde eragile bat, 16 kantarien kopurarekin. Orduan, honen hasierako bultzatzaileak izan zirela Mikel Porter, Lluís Serraima, Josep Maria Espinaz, Zarrenak, hauek ikusi zutenean bere funtzioa betia zuela, eta ja bestein bat talde sortzen ari zirela, Nova Canso bat sortu zela, orduan, hola modu natural batian, hain etzen egon ez bilera bat esateko hau desegin da, edo etzen erabakirik egon, ikusten zen ja, abiada bat hartu zula, kantari batzuk profesionalizatzea erabaki zutela, eta orduan modu hortan desegin zen. Eta zentzuk izan ziren lortutako emaitzak, kantagintza modernoa abiarazi nahi izan zuten, lortu zuten hori? Bai, neski.
sekulako talde pila sortu zen irautza handi bat izan zen, eta Nova Cançó katalanaren sorrera hori zen bere lortu zuten emaitza. Gaur egun Katalunian zuzeu ikerketa hau egiteko Kataluniara joan zara, hitz egiten da, zetze juteetaz, oraindik gogoratzen dute talde hau edo urte eraginez gazteek eta ez dute inbeste ezagutzen. Erantzuna justu ez dakit, baina nik uste hemen gertatzen dela ez bai, gara jura bizi izan zuen jendearen buruan, noski, oendik badaudela, gaur egun ere aktibo dauden kantari horiek hor gaudenean, Juizak bat edo ez dakit Guillermina Mota bat eskenatokira noizbait azaltzen badakite teakura segituan identifikatzen dute garaia hartako taldearekin ez. Hemen laboarekin edo lezundirekin gertatzen den gauza bera. Eta ezakite egin gana jo duzu, ikerketa egiteko, kantariekin bildu zara, elkarrizketarik egin duzu, ezagutzeko aukerarik bai? Bueno, elkarrizketak eneski hemen baino asko zurriagoak izan dira, arrazaia da, han dokumentazio aldetik eskuragarriagoa dela, hemen kantaintza berriari dagokionez, liburu zehatza bakarra da, ondoren 2 monografia aurkitu ditut, eta dokumentazio aldetik joder izan dut iturrietara, egunkarri eta aldizkarietara. Han berriz lan hori guztia aurreratuta dago, eta Nova Cançó eta ez duten buruzko liburu zehatzak badaude, horregatik etxo nahin beste behar elkarrizketa egiteko. Eta bueno, adibidez elkarrizketa naiz eta taldeko ez izan esan dudan bezala, Raimonekin eukin nuen bat. Eta baita hasierako veteran horietako batekin, Josep Maria Espinaz delako batekin. Zer kantatzen zuten kantari hauek? Ikertu duzu, aztertu duzu kantuen hitzek ziotena, zer zioten kantuetan? Hombre, bai, hori pizkat hola gehiena berako zelkapen bat eta egin dut, ez dakit, batez ere nik uste, esaten da protesta kantuaren garaia izan zela, eta ideologia aldetik, nik uste nahiko markatuak zeudela. Kontuan hartu behar da, ze garaitan bizi ginen, orduan, ez da, Frankoren garaia zen, zentsura horti zen, eta reivindikazio modua zen, orduan bereien letretan ere hori azaltzen da, bai reivindikazio linguistikoa, hizkuntzaren defensarena, baita kultur minoria baten defensa hori, alde batetik gero, maitasuna eta olako gaiak eta pizka jeie edo, bai, olako gaiak ere badaude, baina igual azpimarragarriena beste hori, ez. Belen Oronotekin ari gara izketan, izan ere berak ikerketa bat egin berri du, Zetze Jutz, izeneko talde Kataluniarraren hor talde horri buruz, eta baita ere ez doka amaiduri buruz, eta ez dakit, zenba denpora igaro duzu ikerketa hau egiten, ez dakit ikerketak aztea erraza da, baina gero askotan luzatu egiten dira, zuri zenbat luzatu zaizu. Bai, ikusia zaiena bukatzea dela. Ez duzu momentu egokia aurkitzen, justu bukatzeko. Beti egiten zaizu igual zerbait falta dela. Nik, hasi nuenetik, luzapenak eskatuta bat, igual 6 hilabete inguruan izango nituen, jotak hortan. Eta zarremen duzu lan gehiago, Kataluniako taldeari buruzko ikerketa egiteak, edo Eldoka Maiduri buruz barakatzeak. Nik uste hemengoa, lan gehiago, esan dut lehen, bibliografia aldetik eskazagoa dela, orduan dokumentazio zuzenagoa zela, eta bilduma egitea hemen egunkarri eta aldizkarietan eta jasotzea biltzia, eta noski gero ere lotura egitea, ez da. Eta esan beharra dago, nola ez, euskal-ikaskuntzaren saioan gaudenez, zuzeuk euskal-ikaskuntzak emindako beka bati esker egin duzu ikerketa hau, nola izan da? Bai, da, ikasketak bukatu eta berehala hor, oindik ere ezakit nola, bidean topatu nuen aukera hori, ez da. Eusko ikaskuntzak eta Institut de Estudios Catalanzek, biak elkarlanean, diru laguntza bat ematen zutela jakin izan nuen, eta aurkeztu behartzen proiektuak lotu behar zituen euskal eta katalan kultura. Orduan, gai kultural bat aurkitu behar nuen, Euskal Herria eta Katalunia lotzen zituna. Eta, ideiaren atzetik buelta eta hasi, eta ze izango, eta, begira, gai honekin topo ginen. Eta zantzinen bauze, onartu zizuten gaia, eta zizinen lanean, ez da? Eta, orain dela, gaur astartea da, eta uste du gainera, ostiralean bertan, orkestuko dizula dagoeneko liburua, ere nire argitaratuko dizu,
ikerketa hau jasotzen duen liburua, eta ostiralean aurkeztuko duzu prentsaurrekoan. Bai, hori da, azkenean, ostiral hontan aurkeztuko dugu liburua, eta, liburuaren izena Gazteri berria, kantagintza berria izango da. Gazteri berria horrekin, hori pizkat hartu dugu Michel Labegerik, bauka hor kantada, da gugira euskadiko Gazteri berria, hortik pizkat izenburuaren zati bat, eta garai hartako kontzientzia, gaztetasun reivindikazio, zera hori, ez da, kantagintzarekin loturi izagon reivindikazio hori, ez da, lotzen ditu izenburuak bi alde hori pizkat. Egan dugu saioaren hasieran, gaur musika apur bat ere entzungo genuela, eta hori egingo dugu. Belenek ekarri digu, frantzez Pidela Zerraren, diska bat, eta orantxe entzungo dugu, Josok frantzesa kantua, Pidela Zerrarena, eta ea bat zer iruditzen zaizuen. Tantes grans, només alçada, vejo bastant, menjar molt. Jo no dic res del que m'agrada i vaig pel món amb peus de plom. Aquestes celles que van a missa perquè allà hi troben un racó. No tenen vells per estimar-les, quan les veig em fan compassió. Aquells que et perdonen la vida i que et tracten com un drap brut, mai no s'han fiscat amb les velles, els fa besar del temps perdut. Barba no en tinc, això és mentida, no canto bé els triomfats. Vosaltres que teniu mania que Déu us hagi perdonat. Vosaltres que sou gent senyora, ho mireu tot de molt amunt i somrieu quan el meu pare em fa de cales 8 en punt. Dieu que sóc un trencavides, que no faig res, que no ho pot fer. Que he de deixar de somiar truites per estimar, calen diners. Tresor Francesc i de la Serra, fills de Terrassa i Sabadell, de mala raça no en soc gaire, però m'importa mala pell. Em costa anar a dur i a l'hora que els assenyats em fer costum. I el meu pare llosa està d'orgues i em fa aixecar les 8 en punt. El zetze jutez talde Kataluniararen berri eman digu, Belen Odonuzek, gaur hemen herri irratian lagundugun ondarra bitarronek. Baina bere ikerketa ez da horra mugatu. Ez doka maidu taldea ere izan du ikergai, eta iruditzen bazaizu, Belen, ez doka maidu taldearen ibilbidea aztertzen hasiko gara. Ez doka maidu taldea noiz sortu zen, eta zehazki nondik hartu zuten izen hori, nondik ez doka maidu. Ez doka maidu talde Kataluniarra, baina 4 urte beranduago sortu zen, hau da, 1975an, orduan hasi ziren bilerak egiten, baina izendapen horrekin eta tauletan nolabait eskenatokian, 76an, 76 martxoa aldi hortan azaldu ziren. Eta izen hartu zuten, Mikel Laboa kontatzen du, Xabier Rantzarekin, juntzirela dein Oteizaren etxera. Eta bereien asmoen berri eman zuten, Euskal Kantagintza berria sortzeko beharra ikusi zutela, eta izena jartzekoa eta izena nolakoa izango ote, eta orduan Oteizakan bera pal batetik hartu zuen Resurrección Mariazkoaren liburu bat, Euskal Herriaren jakintza. Eta iriki zuen Martintxo errementariaren ipunean.
Eta hor ipuin, bizkaitar ipuin tradizional batetik hartutako izena da. Eta pizka bat izan honek isladatu nahiko luke malefizioak usatzea edo 13 zenbakia bere hortan daukan malefizio kutsu hori edo baztertzea eta pizkat igorriko lioke taldeari hola etorkizun positibo bat edo dauka bere simbolismo hor dauka. Eta, abiatzeko indar hori eman naia, edo ez dok amairu, ez dago amairurik. Beraz, Rifa horri buruz entartzean, eta berak aholkatu ziren talde hori jartzea. Oida, izena dela dira. Bai. Eta, zintzuk ibili ziren ez dok amairu taldean, Mikel Laboa aipatu diguzu, baina kantari gehiago izan ziren ez dok amairuko partaide, zintzuk? Baina eski, azera batean nik uste, kantari asko pasatzirela taldetik, pizka zinkatu arte, Baina hola iraunkorrak eta gaur egun gehien ezagutzen ditugunak izan ziren, noski Mikel Laboa, Benito Lertxundi, Lourdes Ziriondo, hartze anaiak, horiek batez ere, zuak nagar anaiak zalapartarekin azeran egin ziren, ondoren pizkat hartze anaiak jarraitu zuten ohitura hori. Eta gainera, ez dat hori igual kontura, baina zalaparta izan zen beraien logotipua, zalapartan dik uste, isladatzen duela aintzinakotasuna edo iragana eta modernitatea. Zergatik tresna bat izan zela berreskuratu intzen tresna bat, ezta? Eta aurkeztu zuten hola tresna berri bultzala eman egitena. Bai, barkatu, eta orduan hartzan aiez gain, Zaber Lete pizka beranduago sartu zen, Zabala anaiak, Irigaraia anaiak ebai, eta ondoren taldeak, Oskarbi taldea, adibidez, Pasaiantzeko talde bat, edo Joloak taldea, edo Biurriak, jende asko ibili zen. Eta zeuk esan duzu euskal kantagintza berria bultzatzea izan zela ez dok amairuren helburua, oida kantagintza modernoa bultzatu, baina kantagintza zaharra oinarri hartuta, ez da? Oida, eta nik uste aitzindari ideia hortan bintzat izan zen Nemezio Etxan ideututako apaiz bat. Arek, ja, 1951an oso goiztiarra izan zen, liburu txiki bat atera zuen, kanta-kantari deitutakoa, ez da? Eta liburu horrek duen izaurrian, apaizanek adierazten du berak zeukan kezka hori. Berak lehen aipatu duena ikusten zuen erdal kantua kanpotik sartzen ari zirela ritmo. Zer entzuten zen orduan, erdal kantua entzuten zirenak? Ez dakit, adibidez, gehiago jotzen zen Euskal Herri mailan taula polifonia aldetik, koruak eta otxotiak eta dagoak. Eta ritmo berriak sartzen hasi ziren Estatu Espainiarretik adibidez 59an, eta orduan zer genen, duo dinamikoa adibidez. Edo, duo dinamikoa ez, eta holako zerak. Eta Nemezio Etxan izan dut zaizinean. Bai, markatu. Nemezio Etxan izan ikusi zuen arrisku hori ez da, ritmo berri horiek besterik ez zegoenez, joera, gazteriak hartzeko joera hori erdal ritmoena. Eta euskal letra zuten ritmoak sortzearen beharra ikusi zuen, hori da, musika, gure musika propioa sortzea, edo gure letra berriak sartzea, eta nik uste honi onartu bat zaiola aitzindari izate hori. Naiz eta bere liburuak ez zuen eragin musikalik euki. Eta, taldea ondo nartua izan zen, baina kritikarik ere jaso zuten, Benito Lertxundik adibidez gogoratzen zuen, gitarrarekin kantatzen zutenez, kritikak jaso zituztela, adibidez, esan omen zitzaien, euskal musika tresna txistua zela, eta ez Andaluzia jatorriko gitarra beraz, uste txarrik ere eragin zuen ez dok amairu taldeak. Hori askotan ezaten da, gitarra eskutan hartu zutela, hau noski garaiko kantautorearen ezaugarri bat zen, kantautore guztiak ahertzen gitarraekin, eta izan da, gitarra instrumento espainola dela, baina, Ramon Saizar Vitoriak aipatu duen bezala, zergatik horiek ez zuten kontuan hartzen Gernikako Arbola Iparragirrek gitarraekin entzula ere. Beraz hori ez egita izakia gutza zen, haien kontra egiteko beste modu bat edo, baina nik ez dut horri zentzu ondirik hartzen. Eta ondoren, kritika potolo bat edo, jaso zuten profesionalizatzeko garaian. Jendeak ez zaitzen ulertzen, euskaraz kantatzea egatik aio kobratu behar zutenik. Ez zuten nolako problemik berriz,
onartzen du dinamiko bat profesionala izatea edo haieko beratzea, edo kantari frantsesek, baina euskal kantariek itxurak ura por la causa indartzuten, eta jaialdi askotan aritzen ziren ikastolen alde, eta beste motiboengatik eta sekulare ez zuten ezer kobratzen. Eta profesionalizatzea erabaki zutenean alegia, soldata bat jasotzea noski, ezen diru kontu bat, baizik eta kalitatezko kantagintza bat egitea. Hori zen beraien helburua. Eta garai hartan, nola kritikak epatu dituzun bai, oso kritikatuak izan ziren. Benito Lertxundi aipatu dugu, eta, beste kanta bat entzuteko ordua iritsi zaigu, zer iruditzen zaizu belen, egun sentia izeneko kanta entzuten badugu, oso mitikoa ez da, garai horietan. Beraz, horixe, egun sentia kantua entzungo dugu. Eguzkien argia, leihopetik artian, osetan naitazunez, ez natuko gera, txorien abestiekin, alaitutako eguna, gizonen gorrotoakin, ondatuko da eguna. Ibiliko gera, alkarri kalteina, ustez launika ondirena, aurrez ondo izenia. Batzuen izardiegin, bestean diruegina. Egia esan dutena, izabera emana. Gauzoien ikusteko, nola zen gera, gauzoiek egiteko, nola zeiten gera, txoriak alaitutako, eguna ondatzeko, obeden duke zernatu, zabertan gehilotan, ibiliko gera, alkarri kalteina, ustez launika ondirena, aurrez ondo izenia, batzuen izardiekin, bestean diruenia. Egia esan dutenak, izabera emana. Ibiliko gera, alkarri kalteina, ustez launika ondiera, aurrez ondo izenia. Batzuen izardiekin, bestean diruenia. Egia esan dutenak, izabera emanak. Benito Lertxundiren egun sentia, kantua entzun berri dugu, eta gaur gauen hemen kontrolean lagun Javier Razanza dugu, eta berak esaten zidanez, kantua entzuten genuen bitartean, Francoren garaian multa dezente, bat baino gehiago jaso zuten hemen herri irratian, hain zuzen ere kantu hau jartzeagatik, debekatuta omen zegoen Benito Lertxundiren egun sentia kantua jartzea, eta nola ez beste hain bat ere bai. Aurrera jarraitzen dugu, Euskal Ikaskuntzaren saioan gaituzuen zule, eta beren oronozekin ari gara solasean. Kanta entzun baino denago, ez doka 13 buruz, ari ginen izketan, eta horretan jarraituko dugu, beren. Euskal Herrian oso ezagunak izan ziren ez dok 13 taldeko kideak, eta zijoazen tokira, zijoazela uste dute antzokiak eta edo kiroldegiak, leporaino guztiz betetzen zirela ez da. Bai, hori ulertu behar da beraien aitzinatasunean, itxuraz ez dakit jendeak egarri hori zeukan. Ordu arte aukera bakarrik kanpotik zetozen kantari horiek entzuteko zeukan, eta orduan
ikusi zenean herriko produktu bat olakoa atera zela, banezko dituri gabe, mutil dantza eta ondoren kantuak bai bakarka, bai taldean, eta txalaparta saioak, baizakiz bertako instrumentuak ere sartuko zituzten, instrumentu autoktonoak, bestiak, eta guen bertan hola bapatien batzuik ezer gila bateratzen. Entzun berri dugu kantu bat, lehik elertzen diren egun zentia, baina, angara jortako ez dokameiru taldean aritzen ziren kantarien kantu mitiko asko zere gehiago daude, ez dakit aipatuko zen dituzke bost bat edo lan kanta mitikoerak. Bost bat. Bai. Benito letzun diren zemak dira adibidez, Julen Lekonaren ez dut nahi, edo Mikel Lagoa beraren, esango dut, egun da Santima Mina, Lourdes Iriondoren gitarratxua eta euskera, edo Gazteri Berrizalia, uste, bostetan dizudara, adibidez, Pero asko zere gehiago daude noski, baina adibidez. Eta kanta horiek, gero kalean eta esan nahi dut, jendeak raskar ikasten zituen kanta zidela, ez da? Bai, noski. Gaur egun ere, guendi gazten artean, batzuk ezaguna dira. Eta, errezak ziren, pixkan egorizatzeko, doinua ekinta ondo. Iruditzen bazaizu, ez dokameiduri buruz euskera jarraituko dugu, entzuzen ere taldea zergatik desegin zen eta horretaz hitz egingo dugu. Baina hori baino lehenago, hirugarren kantua entzungo dugu, Delfi Abelia izeneko kantaria dugu hau Kataluniarra, ez da? Eta kanko del turista izeneko kantua entzungo dugu. Senyor Ramon enganyava criades, senyor Ramon enganyava tothom. Avui s'ha cansat de portar aquella vida, se n'anem cansat i no trenca ni un plat. Les pobres criades ja no en són passats, tururut, i gemelles no han rebut. Tot aquell eixam de noies sovint fàcil, tot aquell eixam ara ja no és del ram. Modistes, venedores, serventes, taquinetes, modistes, venedores i altres treballadores, mercès de les millores del nivell cultural, no han de ser ni pas com del galant conquistador. Avui ja no es veu aquell tipus de bleda, avui ja no es veu la noieta nyeu-nyeu, la que somiava en un príncep fantàstic, la que somiava i que per tant badava. La nena senzilla ara llegeix molt, no cal dir que llegir dona tant del que llegir. De les vedets de ningú sap la biografia, de les vedets de ningú i princesa gentil. Novel·les de trompons que em passen decisives, novel·les de trompons, bitllets i seleccions, i a més, si l'empipen lletres i secrets, que és el recurs millor del serial per televisió. Li agrada l'art i la bona música, li agrada l'art, cada hora canta un quart. No perd cap festival de cançons inspirades, no perd cap festival, recull un cabedal de recursos directs en el joc de l'amor. Sap molt bé que traïcions rima sempre amb corazón. El senyor Ramon i aixecava la testa, el senyor Ramon no sabria cap on dirigir el combat de seducció barata, renoi el combat que carta s'ha posat. L'Aifern fa la tria del camí del bé, tururut, que gemegui la rebut. Delfi Abelia zen, kantaria eta kanzon del turista entzun berri dugu, baina hori baino lehenago, aurretik biga ikuskizunari buruz ari ginen hizketan, izan ere Euskal Herriko herri askotan eskaini zuten ikuskizun hau, baina arrakastaren ostean, porrota ez dugu esango, baina, halako beranzko joera bat, etorri zitzaion ez dokameiru taldeari, eta 1982an ez dokameiru desegin egin zen. Hemente dugu Belen Oronoz eta berari galdetuko diogu ea zergatik desegin zen taldea, zer gertatu zen talde barruan. Bai, erantzuna baian nahiko esperogarria, baina nik uste dut
zergatik zehatza eta konkretua beraiek eta beste inortu izakiela. Barne arazoak sortu zirela. Gainera uste dut gaur egun ere ez da ies egiteko modua, baina ez duela zentzu handirik esatiak o pentsatzeak, planteatzeak alegira zergatik desegin zen kontua da, lehenago edo beranduago desegin behartzula, hasiera bat eukizula eta bukaera bat ere izan behartzula, eta honen inguruan asko pentsatu ondoren nire ondorio zera izan da ez dokamairu taldia gizarte testuinguru jakin batian, eta bai egoera politiko konkretu batzuetan eta sortu nintzela, eta gizarte hori ere Euskal Herria aldatzen ari zela urte guzti horietan zehar, 76-72 aldaketak handia gertatu ziren 6 urtetan, eta gizartean gertatzen ziren aldaketa hauek erain zutela desegitea. Alegia, kanpuan maila sozial politikoan ematen ari ziren aldaketek ikutu zuten taldea eta nolabait eragin zuten bere desegitea. Inguruarekin sortu eta inguruarekin hil zirela. Hola, orokorrian arrazoia hori da. Gero nik uste beste arrazoi zehatzaguak aurkitzea edo, pizkata itzakia direla edo. Eta, zuk elkartzelak egin izan dituzu, Ekok Amairuko handat partaiderekin, galera hau egitean eurek zer erantzuten zizuten, garbi esaten zizuten zein zen arrazoia, ala esan garbi. Denetatik egon da ez da, batzuk garbiago, bestek ezen garbi, baina baita ere ikusi behar da, kontuan hartu behar da, norberak bere ikuspuntua euki dezakela kontu honetan, gai guztietan bezala. Horregatik nik aipatu dut ondorio orokorrau. Gero batzuk gertaera zehatzak oso konkretuak aipatzen zizkidaten, bat alde barneko autokritika bat, edo bai, baina hauetan zertziak ez du, gaur egun ez du fundamentorik. Hau pasatzen, takite. Behar bada oraindik ez dakite, gai horrek apur bat tabu izaten jarraitzen du? Bai, akaso, ez dakit nik uste baiet, ez dakit hori esan dudan bezala berei galdetu beharko zitzaien, noski, agian ez da erabat konpondu edo ez da erabat argitu bereien azpian, baina beti ere hori bereiek ikusiko dute. Hori da. Taldea desegintzen arren, 1972an, Ekok Amairu taldeak Euskal Kantagintzari egindako aportazioa izan dezakegu oso garrantzitua izan zela, za? Erabatekoa. Bai, taldeak desegin aurretik bere ibilbide hortan, eraginak sortzen juntzen eta talde ugari sortu ziren gure probintziatan, Bizkaian, bai Iparraldean, bai Gipuzkoan, Araban ere bagenitu Gorka Nor eta beste batzuk, eta zalantzari gabe hau talde aitzindaria, talde eragile izan zen, eta bere papera ederki bete zuen, eta hori da, honi ere bukaera iritsi bat zitzaien. Eta desegitearena Euskal Gizarteak nola jaso zuen? Hori gizarte hori galdetu beharko zitzaien, nik uste bazientzat igual desiluzio handia izango zela. Desegiteko momentu hortan esan dezela bagadira igarekin ari ziren, jendeak ilusio bat eukiko zuen honen inguruan, esperimentuak, eta akaso kanpotik taldeak ematen zuen irudia, batasun irudi bat zen, eta hola ez dakit nik norbeiteko hau espero zuen, akaso beraiek ere ez zuten espero hola bapatian desegitea, bapatian edo hain, bai, hau barne prozesu bat ere izango zen, ez dut ezaten justu bapatian izan zenik, baina jende asko kitzun esperoko. Orduan sorpresa handia izango zen. Baina gero noiz ere taldea desegin, kantariek bakoitzak bakarkako bideari heldu zion, eta esan beharra dago, Mikel Laboa, Benito Lertxundi, Javier Lete eta beste hainbat kantari, kantua jarraitu zutela. Bai, esan diteke, taldea desegin zenean, bi adar nagusia sortu zirela hortik. Bata izan zen Ikimilikiliflik, ikusantzuteko espektakulua, bagadira igaren bidetik zijoana, eta hor genitun, Veneziako la Bienalen eta ditu ziren Ikimilikiliflikekin, Mikel Laboa, Zabala, Artzean Oiak eta beste batzuk, eta gero Ikimilikiliflik batetik izan bezala, eta gero bezalde batetik Zazpiri bai deitutako talde bat. Eta hemen biltzen genituen, Javier Lete, Lourdes Iriondo, Benito Lertxundi, eta iparraldeko beste kantari batzuekin bat egin zuten.
eta hortikola bi adarra aterak ziren, gero taldea haiek ere desegin egin dira denboran zar, eta gaur egun arte, hor iraun dute, profesionalizatu ziren hau denetan, ez da? Saioaren hasieran esan dugunez, ez dokamairu eta elze juteten arteko, harremanik bien artean harremanik baote zen aztertu du, beren oronezek, eta hasierako minutuak bitalde hori buruz hitz egiteko erabili baditugu ere, ondorengo minutuotan, horri helduko diogu hain zuzen ere, ez da, nola ez, beren oronozi galdetuko diogun, beren izan ote zen harremanik bitalde hauen artean, ez dokamairu eta ez juteten artean. Hoi izan da, nire lanaren ondorioa, abia puntua eta ondorioa zera izan da, Mikel Laboa izan zen pizkat lehenengo lotura egin zuna. Mikel Laboa bere medikuntza ikasketak egin zituen, ondoren praktikak itera Barcelonara juntzen, eta 74. urte ingurua izango zen, 74. urteko abuztuan edo, Barcelonan egindako egonaldi batetatik itzuli zen Donostiara. Eta hemen kontatu egin zuen, ikusitakoa, gozela elzetza jutez deitutako talde bat, eta noba kantzo bat sortu nahi zirela, eta pizkat berak antzeko zerbait egitearen ideia etorri zuen, han ikusitakoaren antzeko egitearen ideia, esan bezala. Eta lehenik ere, hemen bazean zerbait, hor genitun Benito, edo Lourdes, edo Soroa, taldeak, Robles Arangizarrak, kantuan, ez? Baina bakoitza bera aldetik zen. Orduan, ideia horrekin zuna, hemen sakabanaturik edo beraldetik zerizan kantari horiek talde batian biltzia izan zen. Hori da pizkat lotura, ez hasierakoa. Beraz, hasierako txinpata gisa edo hasierako bultzatzaile gisa talde batian biltziaren ideia izan zen. Beraz, esan ezategu ez dokamedikoentzat referentzi puntu bat izan zela Kataluniako taldea. Hori da. Bai ez dokamedikoentzat eta Estatu Espainiarrean ere Galizian, Voces, Seibes deitutako batzuk sortu ziren, eta Canción del Pueblo, Madrid aldian, eta nik uste referente garrantzitua izan zira, ez bakarrik hemengoentzat, baita beste batzuentzat ere. Eta bien artean, bitalde artean, harreman estua egon zen edo erreferentzia izan zen bakarrik? Atzera batean erreferentzia, eta ondoren amiztaiak. Hori da, pizkat zubia osatuko lukena. Harreman estuak, pertsona arteko harreman estuak bai izan ziren, baina talde mailako harreman esturik etzen egon. Hori, adizkiretasunak, zeta jutez aitzindariak azirakoak zarrenak ezagutu zituna, batetaren Mikel Laboa izan zen, aukera eukizuen, haiekin kantaldi bat iteko, Guillermina Mota eta Josep Maria Espinaz, talako ekinan La Cova del Drac deitutako areto batian, La Cueva del Dragón, ez? Eta aukera hori Mikelek eukizun ondoren, taldearekin nola osotasunan ikuste beste inorketzula harremanik euki, eta haiek ere sekula talde bezala etziren Euskal Herrira etorri. Ez dokamairu talde bezala bai bitan juntzen, baina haiek ona sekula ez, beraz, adizkietasun nahian besterik ez. Badu oraindik zertaz ez egin, baina iruditzen bazaizu beste kenalditxo bat egingo dugu, kasu honetan Lourdes hiri ondoren kantua entzuteko, ez gaude konforme, garai hartan kantu hau ere askotan entzuten zen, beden? Bai, oso. Eta, oraintxe gogoratuko dugu. Gazte, gaude konforme, mundu garrigo bat, bizire zentuke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte, gaude konforme, nere abestia, ez da politika, justizia nahi egiak agertu, gizonak datuzkan eskubide horiek kumplitu ditezen Dios ezabezu ez noa inoren kontra egia maitetu Gazte, gaude konforme mundu garriko bat bizine zentuke gezurraren kontra injustizirik Gazte, gaude konforme Gazte,
baita ere, begiratigu munduan dagozen, gezurta gorroto, injustiziazko, gauza hoien kontra, abestu nahi dugu. Gazte gara gazte, ez gaude konforme, mundu garriko bat, izin egin duke, gezurraren kontra, injustizirik ez. Gazte gara gazte, ez gaude konforme. Seguruen entzule batek baino gehiagok gogoratuko zuen kantu hauek gazte denbora nahi zuzen ere kanta hauek entzungo zituelako. Berenez berriz, ondoren jakindu kantu hauen berri, hain zuzen ere, esaten genuen, Edloka Amairu taldea 72an desegin zela, eta Belen Ornok eta horremen solasean dugun laguna berriz, 74an jaio zen, Belen, beraz. Oida, aukerarik enun eukia, zaulan gainean ezautzeko gustatuko zitzaidan, Lurre Ziriondo bat, edo Lagoa bat, alako abizte hauek kantatzen entzutia, baina aukerarik. Eta horatan burduatu zitzaizun horako gaiak hiltzea. Ez zen ere, zu beranduago jaietakoa zara, eta, ikerketa lan bat egiteko azera jo duzu dakite kantu hauek gustatzen zitzaizkizun, edo zer referentzia zenuen? Egia esan, indaizkan erreferentziak, gaur egungo edozen gaztek dauzkana, besterik gabe, kantu zar batzuk ezagutzen ditula, baina gaur egun oraindik abestan dituzterako. Eta nola jo nuen, nola iritsi nintzen azterketa hau egitara, egia esan, gaur egun oraindik ere ez dakit. Hola, erakatzen hasi, izan zen pizkat altxor bat hor deskubritzea, lehendik benetan ezagutzen ez nuena, eta esan dudan, nire referentiak edo norrek zituenak, oain badaki zertzen oren bai. Eta, esaten genuen bezala, ostiralean bertan, aurkeztuko duzu, liburua, gogoratuko diguzu mesedez izenburua. Bai, liburuan izenburua, Misela Begeriren abestiari pizkat referentzia eginez, Gazteri berria, kantagintza berria. Eta ere argitaletxeak aterako du, eta hoize, aurkezpena ostiral hontan izango da, 12:00 uda liburutegi da Donostian. Eta gutxi gora da zentzu dago zuzenduta liburua, ez dakite honetaz gehiago jakin nahi dutenei, zein eratan idatzi duzu, ez dakite leberri antzera irakur daiteke, edo... Ez, leberri antzik bat ere du, hau azterketa bat da, saio paperetan, saio paperan deitutako bilduma batean aterako da, kaleratuko da, eta honek daukan planteamendua, azterketa baten planteamendua izango da, datu asko jasotzen ditu, eta nori zuzenduta agon, begira, irakurri nahi duen edo nori, hor gauza interesgarria pentsatu nahi dut, jaso ditu dala, eta ez dakiturikia dago nik uste. Ulertzeko zaila ez da, irakurgarria, bai, ulergarria bada. Eta esan dugun bezala, bitalden, historia jasotzen duzu, ibilbidea, baina batez ere zure lana zentratu da, bien arteko loturarik egon otezen ikertzen. Ez da hori izan da lanaren muina edo helburua. Bai, hori zen asmo nagusia eta horren ondorioa atera ez, baina neske ondorio hortara iristeko, talde bakoitza beraldetik edo joerak aztertu ditut. Alegia pizkat puntu batzuk hola hartu, nola jaio ziren, nola desegin ziren, batasun kontzeptua bereien baita zer izan nahi zuen, kutsi politikori bat zuten, hola puntu batzuk hartu, eta hori pizkat landu ditut, eta pizkat bereien arteko desberdintasunak eta antzekotasunak ikusi. Hori batetik eta bestetik, ondorio orokor hori bereien artean zer lotura zean. Eta loturatan esan dezakegu, esan duzu, harremanik izan zela, adiskidetasunezko harreman bat, esan daiteke, bitalde lortutako emaitza antzerako izan zela, biek nahi izan zuten, kantagintza berria abiarazi sortu, hori izan zen, bitaldeek lortutako emaitza bentsate berdina izan zen. Bai, nik uste aiez, asmoa hori zuten eta lortu zutela, esango nukenik. Bai, bilekutan sekulako arrakazta zutelako eta hor utxune bat, norbetek esaten duen bezala, utxune bat betetzeko beharra zegoen, eta utxune hori ederki bete zuten. Eta ikusta bezerik ez dago, gaur egun bai han eta hemen ditugun kantariak edo taldeak. Nik uste hauetan sakondu ezkero, ezin bestea sustraiak han daudela.
nola batetik o bestetik, baina hango erreferentzia hura utiko dutela. Bezalde, esan behar dena da belen, nahiko une hona aukeratu duzu, eta liburua kaleratzeko, orain dela gutxi Euskal Herriko Unibertsitateak urrezko dominia eman ziren, Mikel Laboari, Lertxundiri eta hartzea nahiei, eta badirudi, liburu bateratzeko unea ona dela. Hori esan une hau ez nik hautatu, une hau hautatu egin dute argitaletxekoek, baina bai egia da, nik kalere pentsatzen dut kasualitate izan dela beste oso gauza baino gehiago, baina egia esan guain bai berri dira, ez da Lago hartza nahiak, Lertxundi ez doka mairu, egunkari aldizkari guztitan, informatiboetan topatu ditugu, eta egia esan, kasualitatea bagian onurako da espero dut. Egia esan bentzat, azken handian, sari hau dela eta basko hitz egin da, ez da, kantari hauetaz, orain arte ere, ez doka mairu, izen horiek nahiko ezagunak ziren, baina bentzat azken hilabetean, asko indartu da taldearen izena, eta hori ze. Bestalde galetu nahi dizun, aipatu diguzu, gaur hemen kantu batzuk entzun ditugu, eta kantua bentzat erreferentzia badaukagu, baina baute dago zerbait zan eduz jasota iruti aldetik. Argazkiak eta bai, baina iruti aldetik eman aldiren bat horrela grabatuta baute dagoen badakizu edo? Egia esan, hola zera grabaketa visualak eskuratzeko nik aukera ez dut euki. Egongo dira, bai, pentsatzen dut, baina uste dut gehiago autonomoen eskutan daudela, esku pribatuetan alegia. Maila publiko batean nik irudi visualak eskuratzeko aukera ez dut izan. Beraz, egon zorbait, beraz, badago eta. Bai, garai hartako jarraitzaileen aldetik nik ez dakitola ziur, baina bai, noski pentsatzen dut, bereien aldetik ere hor grabaketak egongo dira. Baina nik ezakit non dauden eta ez dut eskuratzeko aukera dituki. Eta bestalde beste materiala, argazkiak eta horrela ugariak dira? Bai, egunkari eta aldizkari izan da ikusi aldi izan ditudanak, eta bai, ugariak ez dakit, baina bai, noskera daude. Eta zure liburua hitzez gain argazkiz eta osatuta badator edo egaldia nagusi? Oida, esan dut planteamendua dela pizkat ola azterketa lan baten planteamendua, investigazio lan baten planteamendua, eta argazkiak eta gainerakoak alde batera utzi dira, eta hor dago testua modu simple batean antolatua, baina ulergarria. Belen, zorte hon, liburu honekin, uste dut gainera lehena dela, ez da? Hoi da. Baina lehena den ostean ere batzuk datozen. Eta, egia esan, plazo bat izan da gaur zurekin izatea, entzuzen ere, emate kantuz gain, zure azalpenak ere entzuna izan ditugulako. Eta zuei entzule hoi, besterik ez, badakizu datorren aste artean ere mentxe izango gaituzuela, eta falta zaizkigun minutuetan, zer egiten zaizue, beste kantu bat, entzuten badugu, zatunetan Oskarbi taldearen kantua entzungo dugu. Eta badakizue, esan bezala, datorren aste artean ere mentxe izango gaituzuela. Agur! Esperantzari de bat, zabalgo mendio
babestu beharra